Gaurko musika zuzenean telebista saioa grabatzeko Tolosara etorri gara. Ana Arzuagarekin egin dut gaur hitzordua, artistikoki Berde Prato bezala ezaguna. Gaur gurean, Berde Prato eta Jaikiera diskoa. Bana, hemen elkartu gara Tolosako txoko eder honetan, Berde Prato egitasmoa ezagutzeko eta bideo horretan ezagutzeko argitaratu berri duzun Jaikiera izeneko disko txiki hori. Az gaitezen hasieratik, zein da Berde Prato, zein eskutatzen da izen horren atzean? Bueno, Berde Prato nire bakarkako proiektu musikala da, ni Ana Arzuaga naiz. Eta talde batzutan ibilia naiz aurretik, baina gero bakarka hasi nun proiektu hau pixkat proposatu intziatelako egun bateako kontzertu batiteko bakarrik, 4 abestikin. Eta hortik aurrea pixkanaka jarraitin detelako, orduan azkenen proiektu serioena izan da netzako oraingoz ez musikalki. Urteak atzera Serpiente egitasmoan ezagutu zintuan nin, Mazmorra egitasmoan ere ibilitukoa zara, musika sustraiak, bi talde horietan dituzu, ez? Bai, guztiz. Netzako baita zer ikusia daukate, ez? Azkenen nik gaina nire papera nahiko antzekoa zen abeslarien izan eta pianoa jotzen nun, dala oain itetena baita, baina bai beste estilo batzutan zeon oinarrituta proiektu bakoitza. Serpienten postpunkakin zer ikusi asko zeukan musika ite genuen, ez? Nolabait, bai zala zerbait nahiko esperimentala, baina asko edate genuen iturri horietatik. Eta zentzu hortan nik uste kutsua badaola, ez? Bai esperimentaltasunean eta baita postpunkakin lotura daukan estilo batekin badao zerbait, nire ustez Berde Praton baita. Baina gero, Mazmorran asko ikasi nun adibidez elektronikan mundutik, ez? Eta baita teknikoki oain erabiltze deten luperra edo katxarro hau erabiltzenan ikasi nun, ez? Osake, bietatik pilo bat ikasiet oain iten nahi nahi egiteko. Berde Prato bezala, lehen emanaldia, Bilboko Larraskitu klubean ematen duzu. Oso klub berezia da honakoa, musika esperimentalean Euskal Herrian dagoen, zegoen txoko interesgarrienetako bat, eta proposamena izan zen, bakarka kantu batzuk egitea, eta horrela sortu zen Berde Prato, ez? Hoi da, bai. Jon Mantzizidorrek esan ziten, Serpientegatik ezagutzen nindun, ez, aurretik, eta ni momentu hartan Serpientekin jotzen nuen, baina, eta orduan, pentsatu nuen izan zitekela, nola klub Larraskitun gauza oso berezik itezian, aitzaki bat, zerbait probatzeko eta ondo pasatzeko, baina baten beste zerbait profesionalago edo serio baten bilakatu zen ez pixkanaka. Kantak sortzerako garaian, piano erabiltzen duzu, luperrak ere hor dituzu, eta gero ahotsa. Horiek dira zure elementu nagusiak? Bai, batez ere ahotsean dela gehien interesatzen zaiten eremuan nire bide pertsonalen esan edet garatzeko, ez, musikakin probatzeko. Eta gero pianoa, elektronika edo etorri dana izan da pixkat musika bat sortzeko ahots horren atzetik edo eta zehoze interesgarri egiten saiatzeko, baina beti mendekotasun baten ahotsakin, ez, ahotsarekiko. Eta netzako izan dira tresna batzuk igual ez nitulak hainbeste menperatzen, ez hainbeste ahotsa bezala. Ahotsakin modu naturalago baten moldatu izan naizela beti. Neu
Zure musika definitzeko garaian nahiko konplexu izan daiteke, parametro batzuk aipatu izan dira, herri musikatik edaten duzula ahotsaren lanketarekin, elementu elektronikoak hor daude teklatuetan eta lupetan, 21. mendeko herri musika ere ditu izan diote. Zu zeu nola definitzen duzu? Bueno, nahi ez zaiti gustatzen etiketan gauza hau, nik ulertze azkenen da zerbait oso, ideia bat iteko asko errazteu, ez? Baino, jo, netzako asko mugatzeu, baita, adibidez herri musikakin esan izan diatenen behin eta berriz, harremana daola, noski daola, ez? Baina netzako, da bakarrik anekdotikoa, harreman hori, ez? Netzako nire helburua ez da herri musikaitea edo herri musikakin hainbeste harremanduta daun musika bat itea. Da netzako iturri bat, beste hainbat iturri bezala, reggaetoia bezala iturri bat dela netzako edo postpunka edo zein musika mota momentu hortan interesatzen zaitena, ez? Orduan, netzako igual gauza eklektiko hoi izan daitekela etiketa bat, eta euskeraz abestetela batez ere, gauza igual orokorragok, eta baita malenkonia edo horrelako kutsu bat, badago nik uste abesti guztitan, ez dakit postpunkakin lotura daukana dan, ez? Baina baita igual gaiekin, emozioakin, ez? Osea, bai da nik uste ahotsa erabiltzeten modua, modu bat oso sentikortasuna oso presente dagon modu bat kantatzeko, ez? Eta bai herri musikan hoi asko pasatzeala baita. Orduan igual ahotsan presentzia nik uste da zerbait oso berezia proiektu hontan. Eta gero nik adibidez ikustizkiot gauza oso lirikok musikalki esan nahi dut, oso musika lirikoa ikuste. Netzako garrantzitsua da baita nire gaitasunetan edo gaitasunen barrun sortzea musika, eta orduan hortik abiatuta nola nik ez dakidan soinu aldetik eta produkzio aldetik saiatzen naiz nire ahalmen teknikon barrun zerbait iten. Gero noski produkzio mai baten nahonen Jon Agirrezabalagakin dela nekin asko lan iten produktorea, ez? Beakin nahonen asko ikastet, beak lagundu itelako, nik nahi dituten gauza horiek aurrera namaten. Baina beti saiatzen naiz asko mugatzen baita bere eskua, ez? Ze bai nahi detela, denboa guztin esentzia hori mantentzea, eta hori baita izan daiteke etiketa bat, ez? Bakarrik naho eta bakarrik itet dena, eta orduan hoi notatitea, zentzu txar baten ere izan daiteke, baina on baten baita nahi dut, ez? Orduan hoi saiatzen naiz baita, osea minimala baita igual horreatik da, ez? Pixkatala beharrez, baina aprobetxatuz. Orain arteko grabaketa hauek Bilboko El Tigre Estudiotan burutu dituzu, soinu teknikari bezala Jon Agirrezabala aritu da, bere garaian We Are Standard taldeko kidea eta gaur egun bere egitasmoetan ere badabilena. Rek botoia zanpatu baino askoz gehiago indu kantuen grabaketan eta batez ere konponketetan, ez? Bai, asko laguntzeit eta beak asko daki, ez, azkenen, zuk zure burun daukezun ideia hoi aurrea ematen elektronikan, ez dela erresa, ez? Bada zerbait instrumentu tradizionalago batekin, zuk badakizu, hemen botoi honi emate baiozu, ez? Piano baten tekla honi ematiozu eta bakizu ze zentzun gozun edo ze piano daukazun arabera, soinu bat edo beste bat edukikozu, baina eske gero elektronika mundua beste gauza bada, ez? Asko abstraktukoa eta gainea asko enteratu behaztu mundu hoi. Orduan zentzu hortan, nik esate diotenen soinu askoz dultzegoa nahi dut ekarri dizutena baino, beak badaki lortzen, ez? Orduan, zentzu hortan eskerrak Jon ezagutueten, bai. Altzoan esaten dit, igotzeko emeki eskatzen dit, hurbiltzeko gertu
batean iberra mundua. Hemen bildu gora nagusiki, jaikiera diskoaren inguruan hitz egiteko, 2 kantuz osatua dator, Hegoak diskoetxeak argitaratu du, eta vinilo formatoan plazaratua izan da. Biek daukate kontzeptu bat amankomunen dela izenburuak dien bezala jaikiera, ez? Eta bietan nahi nun horri buruz hitz egin, eta horri buruz hitz egin ez bakarrik letretan, baizik eta nolabait sugeritu sentipen bat horrekin zerikusia zeukana. Eta abesti baten, herria esnatzen abestin, nahi nun modu literalago baten hitzekin, eta orduan hitz egiteu herri baten jaikieraz, egunero daukan jaikiera hori, ez? Eguzkia, nola sartzen den, mendietatik, ezakize jendea herrin nola esnatzean, eta orduan horri buruz hitz egiteu abesti horrek, eta besteak mundu leunena izena du, eta hitz egiteu gehiago barne jaikiera bati buruz, edo nahi nun adibidez hori izatea nana moduko bat, oso dultzea eta oso babesleku bezalako abesti bat nahi nun izatea. Aurretik, bazenuen beste lan bat, Kondaira ederrura izenpean, bertan 7 kantu beldu zen ditun ere vinilo formatoan, eta kantuek osatzen zuten nolabaiteko histori bat, puntu ezberdinetatik abiatuta, ez? Egia da, kontzeptuala izateana, dara zerbait igual lagundu egitena osotasun bat ematen nire burun baita konposatzerako orduan, ez? Ze geratu zaitin gabe kontzeptu honen barrun, ez? Lagundu egiten, proiektu bezala itxiera emateko. Eta zentzu hortan, justo Kondaira ederruran pasatzen ziteitena zen, Dido eta Eneas opera ikusitan eukala eta asko inspiratu nitzala gauza hau operan gertatzeana, ez? Pertsonai bakoitzak abestu iteu eta momentu hortan sentitzeuna esateu edo gertatu zaiona. Eta pixkat horri lotuta, esan nun, kontatukot nola mutil bat junitean bere herritik, hori dela azkenen Kondaira ederruraren historioa hori da, baino gero pertsonai bakoitzak historio hortan zer bizi izan duen nahi nun kontatu. Modu nahiko ambigu baten, esan behar dut, baino eta orduan izenburuak referentzia hori emateu, ze pertsonaia dan hitz egiteunak abesti hortan. Eta horra daude, Aitaren kanta, Amaren kanta, Anaiaren kanta, eta beste hainbat. Eta esan daiteke kantu bakoitzak ere baduran hortasun bat, segun zeren ahotsetan dagoen, ez? Bai jotzeko eran eta bai abesteko eran aldatzen direlako pixka bat protagonistaren zein denaren araberako kantuera eta musikiera, ez? Baita hitz egite duten gauzen arabera aldatzea tono hori, ez? Adibidez, mutilaren kanta eta neskaren kanta dia besti maitasunai buruz hitz egiteunak, ez? Eta dia nola mutilaren kantan mutilak neska ikusten du gau baten dantzatzen eta horri buruz hitz egiteu eta orduan da oso erotismo punto bat dauke eta dultzeagoa da edo dantzagarrigoa eta neskaren kanta baita nola maite minundan, ez? Mutilakin eta regetoi bada, orduan dagoela hor presente baita erotismo hori edo musika motan, eta orduan esate izut, nahi lagundu iteit azkenen gauzak lotzen, ideia guztik lotzen, kontzeptu hori aurkitzeak, ez? Momentu hortan behintzat. Eta beste abestitan, Aitaren kanta, Amaren kanta, tragikoak dira, ez? Ze mutil hori junin da, orduan bai daukatela musikan ere tragikotasun hori nik uste. Kantuak zuk sortu dituzu,
letrak ere zuk idatzitakoa dira, eta gainera, disko hauen bi azalak zure marrazkietan o diseinuetan oinarrituta daude. Bai, bueno, oire da, kontrol freak bat naizelako, ez, nahi dut dena, nahi duten bezala, orduan ona eta txarra da, ze bai egia da emaitzak antz gehiago daukala nere burun hasierako ideia horren antz gehiago dauke, baino gero egia da ez dezula gehiegi delegatzen eta izan daitekela pixkat baita mugatua izan daiteke emaitza askotan. Zuzenean ere, horrela taloratzen zara, teklatua, lupak, mikrofonareanka eta zuzeu, besterik gabe. Horrek netzako dauke fragilidade bat, zaurgarritasun bat oso interesgarria itez daitena. Osea, bai da zehose oso beldurgarria, ez, horra teatzesteanen, baino aldi beren iruditzen zait zerbait beharrezkoa, nolabait olako proposamen bat baita, ez? Nik ikuste ditutenen bertxok edo nik zaurgarritasun hori ikustet, horrek gehiago zentzu askotan, ez? Ze momentun konposatzeu, baino zaurgarritasun hori beti intzait oso erakargarria, ez? Oso boteretsua, indar asko dauka horrek, eta orduan zentzu hortan herri musikan influentzia argia da, ez? Baita, iparraldeko abeslari bat ateatzea eta abestuiteu eta jazta. Orduan, indar horrek beti asko erakarri izan hau, eta proiektu hontan oaingoz nahi dut, egotea indarroi. Naiz eta beste modu baten izan, zazkenen instrumentuk dauzkat, elektronika derrepente disparatu dezaket eta horrekin abestu, ez? Baina ni bakarrik nago, eta neska bat naiz, eta gaztea naiz, eta fisiko bat daukat, ez oso boteretsua, oso, ez? Como pokita cosa esango litzateke, ez? Como argala, bai, zaurgarritasuna baita azpimarratzen duna, eta hori gustatzen zait lantzea, ez? Frogatzea, noaino izan daiteken indartsua, zaurgarritasun hori, dultzura hori edo gauza delikatu hori. Eta esango nuke zuzenean teklatua hor duzu, looperrak ere, gauz batzuia grabatua doaz, base batzu jartzituzut, horren gainean erekitzen dizu teklatuarekin batez ere eta looperrekin, baina batez ere ahotsean dago igual kantuaren sustrai nagusia edo indargune nagusia, ez? Bai, netzako ahotsa da gauza oso berezia, esatizun, nahi asko emozionatu izan ditena ikustetenen norbait kantatzen edo zein esan nahi dut, ez? Familiko bazkari baten, ospakizun baten, norbait atatzea besti bat astea besten, eta iruditzen zait oso momentu unkigarria bezala, ez? Ahotsak dauken ikuste puntu hori humanoa, da instrumentu bat sentipena ezinezkoa dela hortik separatzea, ez? Bere soinutik, beretik separatzea. Dardara bakoitza notatuingoa dena, ez? Zure negarriteko gogoa edo zure alaitasuna notatuingoa. Orduan, zentzu hortan iruditzen zait oso instrumentu sentikorra dela, eta horregatik boteretsua. Orduan bai, zentzu hortan nire atentzio asko dago ahotsen, oso interesgarri iruditzen zaitelako instrumentu bezala. Zuzeneko omenaldietan aipatu dugu, bi diskoak direla oinarri nagusia. Ikusi nuen doainen jozen unean ertzainaken bertsio bat intzenula, kortaturen bat ere ikusi dute sarean barna, eta gero ere galtzaundiren moldaketa, ez? 3 bertsio, 280 markako punk rock belaunaldikoak, eta beste kantu klasiko bat, hemen Tolosaldean eta agian Euskal Herri osoan ere, ez? Bai.
Bai, justo ateakot mendi gutxira esperoet epe bat, disko motz bat, 4 bertsioekin. 3 horiek aipatu dituztunak eta gero beste bat oain egin izena jotzen zuzenekotan baita dela Lourdes Iriondoren Agurra bestia. Eta esateztun bezala nahi nun pixkat euskal kulturakin zerikusia zeukan omenaldi txiki bat disko honekin, azkenen nola zuzenekotan prestatu dituten abesteko, abesti horiek, nolabait grabatzea eta horreukitzea, registroa. Eta bai, netzako dazte oso divertigarria, ze aldet nire erara egin bertsio horiek eta orduan da modu bat, omenaldi egiteko, baina baita ere pixka jolas bat egiteko, horrekin. Eta orduan grazia gehien egiteitena da, ze Lourdes Iriondorenarekin hainbeste diferentzia ez dago, baina, galtza handia bestiarekin, edo kortatu edo ertzainakena bestiarekin, handia da diferentzia, eta gustatzen zait, ze azkenen da, hori, hitz berdinekin eta mezu berdinekin, beste sentsibilidade batera ekartzea, Orduan, politia iritzen zait. Zuzeneko emanaldiak eskaintzan ari zela da, Euskal Herrian aritu izan zara, baina ere, Primavera Sound edo Sonar bezalako jaialdietan ere hartu duzu parte. Bai, eta asko harritu izan diten gauza bat, kanpone bai, Osea, Dubaien egon izan, erakusketa internazionalen, Milanen eta Portugalen egon naiz, eta orduan euskeraz abestean netzako leku horietan, izan da zerbait harrigarria, Orduan oso pozik nago horrekin, harrera horrekin edo aukera horiekin. Eta estatu mailan berdinaz, azkenen iritzen zait gauza bera, Ari dala igual pixkat euskera beste hizkuntza bat bezala tratatzen, ez dakit, musikalki balorea ematen musikai eta listo, Orduan, zentzu hortan gustatzen zait. Aipatu duzu, kontzertuak egiten ari zara, disko bi hauek kalean daude, aipatu duzu ere zirriborro batzu baituzula hor bidean. Nondik nora ibiliko zara? Nire helburua da lehenbailen gauza horiek kaleratzea, kolaborazio desberdinak, hor daudenak, eta jarraitzea, jotzen, kontzertu geroz eta gainea interesgarri gotan jotzen, ze sentsazioi daukat, osake pixkat bide horretan jarraitzea. Ondo, plazerra izan da disko txiki hau ezagutzea, aurretik ere gozatuko nuen kondaira eder horrekin, eta aurrerako pausoak jarraituko ditugu, eskerrik asko Ana. Zuei. Bidean topatuko gara.